prozesaren epaiketaren jatorrian badagoena da egoera bidegabe bat. Ulertzen dugu baduela Kataluniako herriak eta Katalunian hala demokratikoki erabaki jendarteak erabaki dituen ordezkariek egin duten jokabidea edo gutxienez parlamentean erabakitakoak ezin direla izan une honetan epaiketak duen funtsaren jatorria. Ezin dugu ulertu modu politikoetan eta bozkaren bitartez egindako erabaki batzuk epaitegietara eramateko grin hori. Ezin ulertu dezakegu Espainiar estatuaren aldetik egin nahi den jazarpen ariketa hori non gertatu izan dena edo Katalunian egin nahi izan dutena demokrazia ariketa bat izan da. Horregatik bidegabekeria borobila dela uste dugu. Kataluniar herriak demokratikoki eta haien ordezkarien bitartez egin duena zilegia dela uste dugu eta ezin konpartitu dezakegu ez erreakzioa, ez politikaren judizializazioa, ez herri baten jazarpena handiagoa den edo boteretsuagoa den beste herri baten aldetik. Bueno, hemen edabideetan da gertzen ari dena da, baita prozesu bat egiten ari dela agintari politiko eta sozial instituzional batzuen kontra, eta hori ala da, eta ikustea besterik ez dago, egiten diren eskaera fiskalak eta estatuen abokatuak eskatzen duna, 25 urteko zigor eskaerak, 17 urtekoak, eta hori dena epaiketa bada noski, prozesu bada, baina nik esango nuke hori alde batera utzita eta horri batere garrantziarik kendu gabe, azken finean pertsona batzuk epaituta izaten ari direlako epaituak, esan diteko prozesu hau dela, pertsona horien kontra baino gehiago, erabakitzeko eskubidearen aurkako prozesu bat dela, autodeterminazioaren aurkako prozesu bat, eta azken finean hori horrela da ikusita, demokraziaren aurkako prozesu bat ez da. Orduan dauka eduki judizial oso nabarmena eta eskara zentzuri gabeko batzuk, 25 urte eskatzea estakari bedalako, hori da parte bat, baina nik uste irakurketa sakonena eta orokorrena behar badagin berko litzateke alde hartatik. Badago nazio bat edo herri bat, Estatu Espainolaren barruan, Katalanak asuntan erabakitzeko eskubide hori ustez dintzat izan beharko luketenak, hori egin nahi izan zuten, ariketa hori egin nahi izan zuten, eta horren ondorioz etorri da, Estatu Espainolak eman duen erantzun hori, eta da, represioalde bat zitik bere garaian, eta momentutan esatea hori hemen ezin da gertatu. Eta ez ditu utzi, eta bintzatuko prozesua modu hortan ulertzen dugu. Alegia, demokraziaren aurkako epaiketa bat. Agerikoa dena da, Espainian, denok dakigula nola izendatzen diren epaileak, badakigu politika eta epaitegiak oso loturik daudela, badakigu epaileak izandatzerako orduan alderdi politikoek, alderdi handiek, diputatuen kongresuan eta Moncloak, gobernuak berak baduela hor eskubidea izendatzeko eta kentzeko, eta agirikoa dena da, eta oraindik uste dut memoria duen edonork gogora dezakeela nolakoak izan diren epaiak, auziak eta bereziki abertzaletasunekin, nazionalismoekin, Kataluniarekin, Euskadirekin berarekin ere zer nolako jokabidea izan duen. Inpartzialtasuna, gure ustez, agerikoa da, eta bestaldetik ere konstituzionala edo ez denaren auzi horretan, hor badagoena da jatorrizko ere arazo bat edo ulertzeko arazo bat, eta bada konstituzioa ez dela nolabaiteko lege aldaezin bat, baizik eta harremanetarako marko bat. Ezin esan dezakegu zeozer inkonstituzionala dela, hori baita negoziatzeko, konponbideak aurkitzeko eta arazoei irtenbideak aurkitzeko dugun marko legala. Hau da, ez zeozer aldaezina eta horren aurka dijoanean geratu beharreko une bat, baizik eta negoziaketarako eta elkarrizketarako marko bat. Horregatik, inkonstituzionaltasuna oso subjektiboa da, batzuek oso irakurketa restriktiboa egiten diote konstituzioari, gure aldetik askoz ere parteideagoak gara beste nolabaiteko irakurketa zabalagoa egitea eta harremanaterako marko alda daitekeen modukoa bezala ulertzeko. Bueno, marka da esaten ari garen, ez da ikusita azkenean demokraziaren aurkako epaiketa bat dela, izatea justo fiskala eta alderdi horiek esaten dutenak hemen prozesuan epaituak izaten ari diren horiek izan direla intzusten ere demokraziaren aurka egin duten. Gubentzat oso garbi ikusi dugu, estatuan beste batzutan ere ikusi dugu, beste prozesu judizial batzutan, nola urratzen diren defentsarako eskubideak, nola egiten diren erantako epaiketak, defentsarako aukera eta eskubide minimoak ere behar bezala berbatu gabe, hori beste askotan ere gertatu da, orain ere gertatzen ari da,
esan dutelako epaituek, ez zituztela defentsarako baliabideak beste moduan jaso ahal izan, besteak beste ere esaten ari dira, hizkuntza bera ere, ez dituzten beren hizkuntzan deklaratzen, edo bai baina ez marko luke hitz egin ondoren itzuli eta ez behar bezala behintzat, eta beste urraketa batzuk ere gertatzen ari dira, haiek salatu dituzte, beste behatzaile batzuk salatu dituzte, eta gure ustez, honek erakusten du, esaten ari garena, Espainiako Estatuaren demokraziaren kalitatea zein den, eta horrek isla dauka epakita honetan, eta zentzurik gabeko negoziazioak izateaz gainera, prozesua bera ere uste dugu ez dela ematen behar den bezala ez dela ematen ari. Europar erakundeek oraintxe bertan baituzte kezkatzeko arrazoi ugari galdetzen badiate kezkatuagoa ote dagoen Venezuelarekin, Kataluniarekin, baino ez nuke jakingo zer erantzun. Agerikoa dena da, Europa mailan estatu garrantzitsu bat eta handi bat, Espainiar estatua den bezalako batean, nolabaiteko gatazka territorial bat baldin badago, Europar Batasunari eta Europako beste herrialdeei, kide horiei, nolabaiteko kezka sortu beharko liokeela Europatik kanpo gertatzen direnak baino. Venezuelaren auziari buruz ere hitz egiteko apagunea badago eta Europarik kezka sorraraztea normala da. Baina bestaldetik Europak arazo handiak ditu, arazo pila ditu, eta nire ustez lehenbizikoa ez Venezuela eta ez Katalunia. Eskuin moturreko korronte horiek Europa mailan, bai Le Penen, bai Salviniren, bai Orbanen, eta hemen Espainian zorigaitzez ere Voxen gorakada horiek, nire ustez askoz ere kezkagarriagoak dira Europarentzako, eta Europak Puigdemontek esaten duen moduan, gehiago begiratzen baldin badio Venezuelari bere herrialde bati baino, eta bere herrialde barruan dagoen gatazka bati baino, gaizki egitean egongo da. Borratik nire ustez, kezka baldin badu edo zerbaitetan lehen etxiban behar baldin baditu bere kezkak, zeharo ados nago nire ustez Puigdemontek agerian utzi nahi duen horrekin badela lehenbiziko begiratu beharko genioelokela Katalunian, Espainia mailan dugun arazo horrekin. Esan Venezuela aipatzen dugula, ez egin Europako estatu horiek kezka duten, edo kezka baino gehiago interesa ez da Venezuelarekiko hori nik uste gehiago dela, ze interesatzen zain mendebaldeari, bestela Venezuelako egoera baino okarrago duten beste estatu batzuk ere baituzte eta hortaz hitzik ez dute esan ez da. Hor, nik uste esaten ari den bezala Venezuelan da hauteskundeak eta egon barko dutela, eta modu liberan, nik uste antzera esan zezaketela Kataluniari begirazta eta kezkatu benetan Europaren Batasuren erdi-erdian dagoen egoera horregatik ez da. Eta nik uste esan zezaketela, hemen ere botoa eman behar dela, erabakitzeko eskubide hori hor dagoela, eta herritarrei aukera hori eman zaienean, zartuztu egin da, eta hainbesteko kezka baldin badaukate hauteskundekin, da erabakin herritargintzarekin, hemen badaukate adibide bat hurbil-hurbila, eta Europako barru-barran da erdi-erdian, esateko herritarrei ere errespetu bartzaiela eta bernatu bartzaiela bozka emateko eskubide hori. Uste dute Katalanek espero zutela Europako Batasunak asontan, Europako estatuek beste papera jokatzea, oraindik ere eskatzen ari zizkien, nolabait bitartekaritza lan hori edo egin dezatela lan bat gatazka guztionetan, baina momentuz eta zoritxarrez ikusten ari dena nahiko jarrera epela da, ezta? Edo bat ere laguntzen ez duena. Egia da, Europak berak erakutsi diola estatu espainolik ez zuren batean, matxina da eta sedizio eta alako akusazioak ez dutela zentzurik, eta lotxagarri samarrutzi dute estatu espainola bera, baina egia esan, uste dut momentua dela Europari ere eskatzeko, aztertu ezala bere barruak ze gertatzen ari den, eta hartu ezala beste bide bat askoz eraikitzaileagoa eta askoz bermatzaileagoa giza eskubideekin azken batean. Azken asteotan ikusi dugu nola Espainiar estatuak bere porrota agerian utzi duen. Ikusi dugu nola Sánchezen gobernu ahul horrek aurrekontuak atera ez, Kataluniako gatazka batekin loturik, eta hauteskundeak aurrera dituen. Aurrekonturik ez, gobernurik ez, eta hemen Nafarroan foru hauteskundeen ateetan geunden horretan, eta Espainiar mailan ere, autonomiek behien hauteskundeak zituzten atari horretan, espero ez genuena badirela hauteskunde orokorrak. Horrekin zer ikus dezakegu? Berriro ere, frakaso horrek, porrot horrek geldiarazi duela administrazioa,
Rajoyren lehenbiziko bigarren eta hirugarren legegintzaldietan gehiengo ezak sorraraitzu zuen ezegonkortasun horretan berriro ere murgilduta dagoela estatu mailan, eta Nafarroa mailan horrek baditu oso deribatu garrantzitsu eta kezkagarriak. Eta badiot gehiago, azken asteotan ere hitz egiten egon gara, bai estatuaren aldetik trafiko kompetentzia horiek lortuko genituen, sinadurari lortuko ote zen Nafarroako gobernuak eta estatuko gobernuaren aldetik, eta ikusten duguna da une lazgarri honetan, paralizazio une honetan ez dagoela trafiko kompetentziak lortzeko espaziorik, aitzakiarik edo gutxienez gobernu paralizatu batek ez duela. Horregatik guk aldarrikatzen dugu egonkortasuna estatu mailan alde batetik, aurrekontuen garrantzia estatu batek bere egonkortasuna lortzeko eta egonkortasuna horren baitan ere gure eskumenen barruan dugun eskubide hori, badela trafiko kompetentzia hori lortzeko eduki dugun aitzakia edo paralizazio hori salatu nahi duguen. Legislatura edo legegintzaldia edo bukatzen ari da, agortzen ari da, aste batzuk besterik ez dira egiten, eta tartean badauzkagu horrenik zenbait lege lantzeko eta onartzeko, eta horietako bat animalien babeserako legea da. Jakina da, gaur egun indarrean dagoen legean 1994koa da, badauzka ja 25 urte, eta horien dela urte terdi, Parlamentuak berak erabaki zuen hori berritu behar ez dagoela, zaharkitu eragitu zela, eta beste lege berri bat behar zela, hain zuzen ere animalien babesaren gai horrek oraindik ere bultzada handi bat behar durako. Egia da, aurrera pauso batzuk eman direla, egia da gauzak hobetu ere egin direla, eta bereziki egia da, gizartea bera kontzientziatu dela, badagoela beste sensibilitate bat animaliekiko, eta alde hortatik bultzada hori iritsi da Parlamentura. Hori heldu zitzaion eta horren ondorioz etorri da lan mahai bat osatzea, gobernuak bultzatuta, eta lan mahai horrek ekarri digu Parlamenturan testu bat, bere proposamen gisa erregistratu duguna, eta horrek ekarriko dugu lege berri bat. Eta azken bilatzen dena da, eta lege honen bitartez pentsatzen dute lortuko dugula, animalien babesen urrats batzuk ematea, bereziki kontrol eta pixka bat zorroztea, eta lortzea, hainbat neurriaren bitartez, benetan lehendik ere badatorren korronte hori indartzea, eta animalien babesean eta ongizatean urratsak ematea. Uste dut gizarteak hori ere eskatzen duela, uste dut gero eta hobeik ulertzen dela, eta espero dezagun hurrengo asteetan landuko dugun lege proposamen horren bitartez urrats hori eman ahal izatea.